Kaixo, gude batxer batzeko ikaslea gara, gura izena Olat Zaulintza Zanerianeko ga, guk aukeratutako proiektua kanika banatzailean izan da. Gure kanika banatzailean baldintzakien ditugula kanika, tamaina diferentetako kanikak, eta tamainan arabera sailkatu behar ditugula. Guk erabilitako materialak izan dira kartoia, kola zurila, kartulina eta papera. Eta baren proba jarriko dugu. Lehenengo sartuko dugu kanika txikia, mango dugu biraderai, eta maldan erortzekoan zuloa sartuko da. Berdin egingo dugu kanika ertainakin, eta handiak ere bai. Hauxe da esan nahi genuen guztia, eskerrik asko entzule duteagatik eta beste bat.